zirela atzulari batzuek. Hurbildu zitzaizkion, eta han zen ikustea, batzuek agakadak ematen, beste batzuek iste eta barre egiten. Esan zioten beren arteko batek, gizonak, zertarako da gaitz egitea, gaitzik egiten ez duenari. Atzeratu zituzten age edo makilak, eta laga zioten gaitz egiteari, eruki ziren ogia jateko emateraino. Gaua heldu zenean, joan zen bakoitza bere etxera, uste izanik hilko zela otsoa goizerako. Gau hartan urratu zituen ukardiak, ihes egin zuen, eta laster sendatu zen. Gogoan zerabilen nola gaitz egitea berak ere bere gaizkileei, bihurtu zen basorik zoro eta landetara, eta zerrezko zua zeriola, ekin zien harrapatu zituen artzain eta hartzulariei. Laga zituen batzuk hilik, beste batzuek gaizki zauriturik. Sartu zitzaien beldurra, inguru hartako herrietakoei, eta erregutu zioten gaitzik ez egitea. Ondo da, diotzoak, barkatuko diet jo baino ez nautenei. Edukiko ditut adizkidetzat nirekin errukitu, eta ogioa eman zidatenak, baina gogoango didate bizitzak kendu nahirik ibili zirenak. Ipuin honek irakasten digu bihotz biguneko eta erruki horra izaten. Bada, edozeini ez egiozu, noizbait damutuko ez duzu.